erdiko berenak gara. Mikel entrenatzen, datopera zirtzat, noiz bait izan nahi baitu ametxartza juz bat. Garaik aldiz nahi du, Lujambio izan, lotxagatik ordea ezin du ege esan. Erasmusaren kontu honekin, ezin naiz egon lasaian. Diru laguntza lortzea baita, krisiarekin zaizaian. Baina bidaia egitea da, nere ametsa nere naia. Egunen baten Italiara, egingo dut nik bidaia. Sofan zu hor botata, zure lagunekin, baina nik gaztetxe bat lortzeariekin, berdin egingo duzu, ai, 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 jende gehiorekin. Ezin dute ulertu guk dugun doktrina, ta barenean daukat sekulako mina, haziendan arazoa da gauza jakina, egin beharko dugu gure alegina. Kendu behar dugu Yolanda Bazina, kendu behar dugu Yolanda Bazina. Lasai bilduko oiek, daude jokotik at, Nafardenak erotu, ezpadira behintzat, gure aukerak hartu, itzazu gaur aintzat, irabaziko dugu, irabazi zenbat, Sanz berpiztea ez da aukera berri bat. Sanz berpiztea ez da aukera berri bat. Ikasle eta abertzaleen argazki batzuen zerrenda, ta ostiralean zuk bisitatu behar duzu nire denda. Seiak dirata laster joan behar duzu kanpora, ba benga, ta hitzaldi hori astelenean. Gaztetxean ez alzen ba, gazte guztiok lepo beteta, daukaguna da agenda, daukaguna da agenda. Gaur amatxo nintzela, enun erran behar, baina objektu honek badu nahiko indar. Bi alaba txikiak dira nere izar, gauetan iskanbila, ta goizetan marmar,
ta haiek ez dezaten egin sarri negar. Ideia pasatzen zait burutik zehar, egunean betetzen ditut ia ama. Unaken egoten naiz, ni gauak eta egunak. Praktikatzen baititut nik, aldiren kirol gehienak. Futbolean adibidez, ez daukat nik ez problemak. Kirolak kentzen baititu, ditugun muga, guk ditugun muga denak. Ez naiz ni barainaingoa, baina gora balagunak. Ez naiz ni barainaingoa, alare gora lagunak. Barainainera etorri nintzen, eta haze zoriontasun. Hemen guztia dugu polita, eta ez da ilun. Iruñeako etolbidean haze etxea daukagun, baina aurpegiak ia ez ditut nire buruan ezagun. Herri hauetan hau gertatzen da, hain gertu eta hain urrun. Hain gertu eta hain urrun. Egurrez ta odolez jodeze polita. Ezin diogu egin gukoni kritika. Gaur benetan dotore daukagu erika. Joan beharko zarete hemendik korrika. Larai, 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 hemendik korrika. Saraik kantatzea hori zen uste nuena. Ematen du berak pixkatxo bat pena. Gaur egin behar izan du gai jartzailearena. Uste nuen beltxotan bera zela honena. Alo guztiengatik zuei eskerrik asko, bertsoa zabaltzen jarrai behar dugulako. Baina hemen ez daude Luis eta Sapo, monstruo ilunen batek hartu zituelako. Ez daude Luis eta Sapo hartu zituelako, zuen txalo guztiak dira haientzako. Agudean nik esan behar nuen, semaforo ezarena. Aztu egin zait hau arazoa, hau problema eta hau pena, baina alare saioa izan da. Egokia eta zuzena, eta eskertu behar dizuet, egun honetako dena. Esperantza dut hau ez
ez dadin izan, saio hau hemengo azkena.